on denoi, ostiralon, astebururako preste gongo zarete, gu ere bagaude hemen ja prest. Baina lehen da bizi, badakizue, errezeta bat egin behar dugu gaurkoan, eta gaur famatuen bideoa, famatu batek badakizue, ostiralero bideo bat bidaltzen digutela, errezeta berezi bat egiteko. Eta gaurkoan ikusiko dugun nork bidaltzen diguen, eta zer, baino interesgarri dijoa. Bai, irratiko arpegi ezagun bat da, eta gaina gaur egun lehen irratiko jendeak ahotsa zen bakarrik, baina gaur egun ja arpegia jartzen zaie, sare sozialetan daude, eta bueno, gure gaurko gonbidatua ero eskaria egiten diguna, nik uste dut etxe honetako maitatu honetako bada, eta ikusitakoan jakingo duzuen nordan. Badoa. Aupa danoi, zemoduz ekipo. Bueno, nik proposatu nahi dutzuet, Euskal Herriko etxe askotan garrantzitsua izango den errezeta bat, esango neuke. Niretzako garrantzitsua da oso amaman albondigen errezeta. Albondigak izan die gure etxean oso garrantzitsuak, prestatzen zitulako, zoragarri. Uste dut ditzakola saltza espainola, edo, uste dut dela. Eta, gure etxean, nahiko, zoramena izaten zen, etortzen ziren lengusuak etxera, prestatzen zituen eta beti biltzen ginen burrukan, ez zuk gehiago jandituzu ez, hola, darak kontatzen, ez, albondiga guztiak. Orduan, guztu dut hori arrakastan seinale dela. Eta, amonak ja ez ditu prestatzen, orduan, faltan botatzen ditu albondiga horiek. Eman zoztan, errezeta bere garaixan, zaiatu nintzen egin hauen behin, eta ondo urten zen, baina ez da iguala. Orduan, iasuek zer prestatzen dozuen. Venga, bezarkada bat. Agur. Egia da naiz eta amonaren errezeta izan inoiz ez daigula inorria aterako gure amonari ateratzen zaion bezalaxe. Baina, kasu honetan, Ainoak eskatu digun errezeta bezalaxe, berak eskatu, eta nik haragi bola batzuk egingo ditut, saltza espainolarekin, eta nire ikutua ere emango diot, zigor. Ja, begira nikor, zerbait arraro, ezberdina da. Bai, lehen da bizi, patata frijitxu batzuk egingo ditut, non saltxan sartuko ditudan, eta ondoren, berezitasun bezala, txibia egingo dut. Gorritu egingo dut zartagi batean, eta haragi bolak saltxan, patata frijitxua, eta txibiarekin joango dira. Bira, hori ez dut aztatu inoiz, hori hemen Katalunian eta osoikoa dira, itxasoa eta mendia erolako errezetak, nik hor sartuko genuke, eta, hemen hau larri bedaztatzeko, eta, nik ere gaurkoan, ez da justu haragi bola bat. Nik ingo duena beste biurrikeri bada, ingo duena da, holako arrautza eskoziarra, hau, Markel Irizarre txirrindulariarekin egin nuen duela 10 urte txorienen, ordean nik uste dut ahaztuta izango duzuena, eta hor azkenean, arrautza egozi bat, gutxi egozita, zeinek olako geruza bat saltxitxan haragiekin indako geruza bat dauka, gero irinetik arrautzatik eta ogibirrindutik pasatu, eta, ez dakit, lauterdiko finaleko pelotan antzeko zerbait ateratzen da, pixua antzekoarekin, tamaina berdinarekin, baina oso goxua datzen dela, erreza. Ederki, ikusten duzu, gaurkoan protagonista, haragi xeatua, haragi bolak, eta lehenengo errezeta horrela xeikoa. Haragi bolak egiteko, haragia arrautzarekin, ogi birrinduarekin, baratxuriarekin, berresiarekin, gatzarekin eta piperbeltzarekin nahastu. Bolak egin eta zartagi batean gorritu, ondoren erreserbatu. Saltxarako, zartagi berean, tipula eta baratxuria frigitu, tomatea eta ardoa gehitu eta lurruntzen utzi. Haragi salda gehitu, salda loditu arte. Bitartean, txibiak zatitu eta olioarekin, baratxuriakin eta perresiarekin salteatu, gorritu arte. Bolak sartu eta 15 minutu kozinatu. Eta amaitzeko, patatak zuritu, moztu, frigitu eta dena kazuela bateran sartu, zerbitzatu arte. Beraz, kasu honetan, haragi bolak, saltxa, txibiak eta patata frituak. Hori da egiteko dauzketen, pausuak, ezta? Orduan, hasiko naiz haragi bolak egiten. Nik hemen haragi xeatua ekarri dut, dala, erdia txerria, erdia txalarena. Ondoren, ogia dauket hemen, ingodetena da, esne pizkatxo bat, ekarri dut, pixka bat, ogi mami hau bustitzeko, eta ogi mami busti hau ingodetena da hemen txesatu, bale? Orduan, hau ondo bustita dagoenean, barrura sartuko dut. Haragi bola klasikoak esan dezagun, ez? Batzuk ogi mami esnetan bustita beharrean, ogi birrindua botatzen diote, beste pia, errezaldera, ogi birrindua beti etxean eukiten dozo, eta baina egia da nik, samurtasuna ezberdina ematen diola,
ematen baiozu esnetan bustitakoa. Bestea da gehien bat gorputz pixka bat emateko, ogi birrindu erabiltzen bauzue, ze hor, arrautza eta botatzen diogunean da, bakizu, niko ese samar geratzen da, orduan, bueno, pixkat, ogi birrindu pixkat, nahiz eta ogia esnetan bustita bota, Euki ogi birrindu pixka bat, eta horrekin gorputz pixka bat eman aldiozue, eta gero lantzeko errezagoa da. Baina hemen askotan esaten duguna, lantzeko errezagoa direna jateko ere ez dira hain goxua. Bestiak xamurragoak eta pigunagoak geratzen dira, ez? Eta hau, amona batek egingo lukeen bezala, esku garbiekin, dana eskuz, dana ondo txikitu, ondo nastu, dana ondo homogeneo geratu arte, aukera bat egongo litzake behin bolak egin eta gero irinetikan pasatzeko, gorritu aurretikan, nik kasu honetan ingo detena da, bolak egin eta zartagian zuzenean, olioarekin gorritu eta gero erreserbatu. Zartagi berean nik saltsa egingo dut. Orduan, nahi interesatzen zaidana da, haragi bola horrek utzi duen zapore guzti hori aprobetxatzea. Orduan, kasu horretan, haragi bola gorritu ondoren, zartagi hori ez bota garbitzera edo erabili. Ainhoa Vitoria, ja urte batzu badamazki gure etxean, eta, nik hemen agurtu eta behintzat, Miramongo pertsona jatorrenetakoa beti irriparre batekin agurtzen zaitu, oso tipa jatorra eta ona, eta hainbat saltzetan da ona, ez bakarrik irratian, baizik, eta horre, zan da... Haragi bola saltzetan. Ez, hori amona zan. Baina tabakaleran da egoten da, gero hemen gazteako lehiaketak eta antolatzen ibiltzen da. Esan dezagun, saltxera badala, arrasateko alaba, eta, nik uste dut, oin bertan, taldetxo bat olan esanguratzuenak irratian, bera badala bat, arbei ez da izan bat urtera mango ditun. 10 urtero gutxienez ere hemen erratian badamazki, eta, ahotza atsegina, eta bera orainik eta atseginagoa. Profesionala. Orduan, hemendik, ez dakit, badakigu, ez ditugula hobetuko zure amaman bolak, baina saiatuko gara. Saiatuko gara. Hori bai, eman aldizkizu, gero patata fregituko ditugu. A ber, Arnitz, zu patatak nola fregitzen dituzu normalean? Nola fregitzen? Hasiko gara, ze oliorekin fregitzen dituzu normalean? Nik oliba olioarekin. Normalarekin. Baina beti olibarekin, Oliba oliarekin. Baina hor, jote amazara, Joel Robuchon, erolako... Gurinarekin asko, ez da? Zukaldari frantzesak Robuchonek kakahuete olioa, gustatzen zaio, oso neutroa delako, eta gero, nola da, beste, ni frantzian egon nintzenean, harritu nintzen, han, ekilore olioa erabiltzen dutela, ia denerako. Oliba olioa esaten dute, zapore gehiegi ematen diola janariari, eta gaina, entzuten diozuen Robuchon da honek, eta esaten dute, ez, hartu behar da, eta ekilore olio bat izan behar da, ze patatan zaporean agaritzeko. Zen nahi duz esatean, nik patatei zapore gehiegi ez dieta ateratzen. Ni patata gustatzen zaizkit, ez dut erabiliko oliba olio extra virgina bat, baina bai oliba olio bat frigitzeko. Orduan, ekilore olioa, jatetxe batean, igual frigigailuan eta patata segun zema saltzen dituzun, agian, ez dakit, diru aldera begiratuta, merezi dizu. Baina bestela, nik olakotan argi daukat oliba olio bat erabiliko nukela. Eta beti, hori bai, nipa naiz, bi temperaturatan egitekoa. Hau da, 160 eroa hasi, hau da, barrutik egiten joan dadila bigun xamurra eta utzi, eta gero hartu eta barrutik egusten ditu danean egin da dauenean, igo iten dio temperatura, 180 marrere arte, kerik ez botatzeko, eta hor gorritu hon bat eman. Orduan, ze lortzen dugu horrekin? Patata bat, barrutik, xamurra dagoena, eta kanpotik kurruskari dagoena, ez? Eta hor jatetxetan nola egiten dute? Zerbitzua hasi baino leheno, patata frigitu asko saltzen dituztenak, ez? Hartu eta egiten da, guk esan da, potxatu, ez? Hartu eta erregozi pixka bat egiten dira patatak 150 gradutara, eta hor gero kanpora atera, eta utzi, eta gero norbaitek eskatzen dituenean, izaten dugu olioa 160 gradutara, eta bakarri da gorritu bat eman. Eta garrantzitsua, gatza, beti, nik neu behintzat, patatak frigitu eta gero, atara ditu danean da, bero daudela, bota gatza gainetik, nasi... Oliotan botatzen bale maezu hor, gatz guztia hor txegaltzen dala ere bai. Hobeto beti bukaera. Eta patata, ikusi eman gatzaean egon behar da, eta
eta koske imar zaio gatza horri, ez? Eta hor, bueno, banik, horrek trukoak, eta gero batzuk, nahi dute, ez? Garbitu, niri patata zaharra gustatzen zait, almidoi gehiago daukana eta goxoago dela, bestea freskoa, oza, patata berria esaten dana, gehiago gustatzen zait, eltzekariak eta iteko, eta holan, patata zaharrak lehorragoa da, eta frigituta hobeto geratzen dira, eta normalean, konturatzen bazatek, gaur egun, saltzen dituzte, supermerkatutan da batez ere, behiratuko duzue, patatak frigitzeko, patatak egosketarako, almidoiaren gatik handa, egosketakoa dira gazteak, patata berria esaten dena, eta gero, patata lehortzen doan inean, zaharragoa da inean, frigitzeko eta hobea dira. Eta hor, bueno, ja junan zara, ze barietate, Mona Lisa, ero beste, gustoko barietateetara, baina nik uste dut, eta nik etxean nena izibiltzen lehenengo batzuk, erdi egosi esaten dena frigitzean iskinatea dutzi, eta gero zerbitzuan, ero ja jan behar ditugunean berriro frigitu. Ez, ni patatak egiten ditut, ja, eseri behar garenean, azkenean 10-15 minutuan egin da dauzkazu patatak, eta da, lehenko suabe azten naiz, eta gero ja bigunak eta barrutik ondo egin da denean, holako berotu bon bat eman, gorritu ondo, eta gatza bota, eta gozatu. Patata frikitua mundu guztia gustatzen dizkiota. Bai, zior. Eta nik Robuxonek esaten duenari ez diotuko egingo, zerbaitegatik erabiliko du, baino nik hemen eta guk hemen txorienen Urzanteren oliba olio virgina extra erabiltzen dugu. Bertako olioa, olio nafarra, gure baserritarrei laguntzeko aukera paregabea. Tradizioa eta kalidadea uztartzen duen olioa da, eta gainera aukera anitzekoa, hau da. Erabili daiteke haragi bolak egiteko, barazkiak egiteko, patatak frigitzeko, ala zergatik ez, bizkotxo, goxo bat egiteko, ere aukera bikaina. Beraz, badakizue, zuen etxean, dieta mediterraneoan falta ezin den oliba olioa da Urzanterena. Eta nik hementxe erabilidet danantzako, beti erabiltzen dugu, beti ondo funtzionatzen du, ona dago, goxua, bertakoa eta ezin hobea. Holako, Robuxonen nik uste ezagutuko balu, hau? Aldatuko luke ez da? Bai! Eta gaina, Robuxon da, sukaldaritza munduen da nik, dauzka bi liburu dauzka berea, eta da nik uste sukaldari teknikoenetakoa, danai bi buelta maten dizkiota, danai bere azalpen logikoak badauzka, ez? Bere danentzako, baina, nik, gaina hori da, hori Patrirekin ere, Patrik patata tortilla egiteko, ekilore olioa gustatzen zaio. Hala, zatero, patata frigitu egiteko oliba olioa. Baina, patata tortilla egiteko beti ekilore olioa. Eta, ni patata tortilla bat ere oliba olioak, ostra, zapore ematen dio. Orduan, ni da gauza bat, hori asko egiten du, segun zertara ohitu zara, nik beti esan diate gaizki egiten du dela. Ensaladak zu nola ontzen dituzu, ze ordenetan botatzen duzu lehenengo. Ensalada bati? Olioa lehen da bizi eta gero ozpina. Bai, honik igual alderantziz egin behar da, lehen da bizi ozpina eta gero olioa zapore eta usain gehiago izateko? Berez da, gatza, ozpina, olioa. Ni bizi guztia eta gainaiz eta esan... Bai, garrantzia ematen diozu horri? Nik bantza, a ber, teorian badauka zentzua, zezuk olioa botatzen baduzu hasieran, letxuan gainean ero, holako geruzatxo bat egiten du, eta ez dizu guzten, ospina ondo hartzen da hori. Orduan nik beti erabili izan dut, gatza, olioa eta ospina, eta gero, jatetxetan zer egiten zen, bizardezkarekin hartu, eta ondo nahasi, hau da, ez da zerbitzatzen ensalada, olioa eta gainetik baizik, eta ja, onduta, bota diezula dena, eta gero nahaztu, eta hori normal egiten genuen, gopor batean, holako katilu batean, nahazketa, bota ongarria gainetik, eta gero platerean jarri osto guztiak eta dena ondo onduta dagoela, hori, truko moduan ero, ona da, ez? Bestela bestetara, etxean guk ez du egiten, etxean guk hartu, platera, beti ensalada herrian dago, eta ensalada da, sardezkarekin bakoitzak, ensalada asko jateko gogoa bauka, platerera atera, baina bestela, bakoitzak jun hartzen. Bueno, ni bitartean errezetarekin aurrera nijoa ikusi dezue ja patatak, frigitzen dijoaz, pixka bat temperatura jetxiko dio, zeneko fuerte zijoan. Hementxe ja gorritu ditut nire haragi bolak, eta orain egingo detena da, zartagi berean, ingo dut tipula txikitu, lehenengo zuritu, eta ondoren baratxuria ere, botako diot, eta nire saltxa prestatzen hasiko naiz. Saltxa espainola, betiko saltxa bat da, ikusi dezuenez haragi boletan eta horrela, edo tomatearekin asko kontsumitzen da, ala saltxa honekin.
saltxak ez dakian inungo misteriorik, segituan egiten da, eta zer izan behar du, kalitatezko produktuak, eta eskua egia esan gutxi behar da, Ze hau segituen egiten da momentu batean, eta hemen ingo detena da. Tipula, gutxi hemen erditikan moztu, eta hortxe. Ingo det, ondo gorritu, gero gure baratxuriak bota, eta kasu honetan ardo txuriak txakolina erabilidet. Txakolina, berta etorri naiz, bertako ardoa erabiltzea eta bere ikutua ere emango dio, beraz. Nik bertako gauzak eta horrela balima ditut, eskura balima dauzkat, hoixek erabiltzen ditut. Oso ondo. Bueno, txapa botaten Espainiar saltzan teoria zelan den, hor bakoitza bere erara egingo du, eta hor ez dizu esango. Baina bai, Ainhoa Vitoria arrasatekoa da hortan, hor dau Perlata musika taldeak atara duelako film labur bat, ez? Eta film labur hontan deitzen dela punkaren beste aldea hitz egiten du Jesusi Etxebarrian inguruan. Eta Jesusi Etxebarrian hor da, bera arrasatearra, musika irakaslea, eta honek egin ditu ia 35 urte ibili da musika erakusten, ez? Eta hor, bitxia zana berarekin, bera hasi zan lehenengo bere irakaslea izatean nahi zuen, baina, piano ikasketak eta bukatu zituen, eta lagun batek eskatu zion, bere ilobari erakutziko zion piano klase partikularrak ero emongo zizkion, ero ez. Eta, hasi zan pian holan klase partikularrak ematen, jente gero eta gehiago ekartzen hasi ziren, gitarra eta pianoa ematen zuen, eta zan, irakasle horietakoa bere ikasleen gogoak eroitea gustatzen zitzaien horietakoa, ez? Orduan, arrasaten bazegoen mugimendu punkia, hor esaten da, ripekoak eta bere eskuetatik eta pasatu direla, berak hartu eta zehaz izan 50ekin punkia ikasten, esan musika hartu eta eskorbuton da zindak entzuten zituen, Sex Pistolsenak eta abesti horien estribilloak eta estrofak eroi nola jotze ikasi zuen, atera egiten zuen, gero bere ikaslei erakusteko nola jo, eta basua ikasi zuen jotzen, gitarra elektrikoa ikasi zuen jotzen, eta berak esaten zuela, 70 urtekin ero jubilatu zen, baina bera beste 5 urtetarako patzeoela, hori bai, esaten zuen, igual ez da itxurazkoa, ez? 70 urteko emakumeak gitarra elektrikoa jotzen ikustia, ez? Baina, pertsona maitatua arrasaten, eta esan dagoa musika, jende askori erakusten dagoa, eta, berezi moduan hori, bera, ez zuen. Ni musika klasiko Ze musika entzuten dezu zigor? Ni punkia. Punkia? Rock and rolla da punkia, ni hole entzuten. Beti berrina entzuten dezu, nahiz eta igual kirola egitera joan, ala lasai egon nahi balma ez du edo... Ni hortan lasai entzuteko euskal... Lasai ez zaude inoiz, ez da? Lasai, egoten zarare badaukezu momentu. Nik badauzkat nire... Nola, playlistak... Playlistak, kanta guztia dituzu. Badauzkat bat deitzen dela lasaia. Lasaian zer dago, Mikel Agua, Benito Lertxundi, Xavier Lete, Itoiz daukat, Antxon Valverde, zer daukat gehiago. Horako pupurri haundi bat daukat. Gero, zer daukat? Egurra deitzen da bestea. Egurra. Bestea deitzen da egurra. Eta egurrean zer dago? Egurrean dago, klasiko guztiak. MCD, Eskorbuto, La Polla, Cicatriz, horrek danak hor dauz, egurrean sartuta, eta, badaukat, holan, ingleseko talderen batero, badaukat, NoFX, Sex Pistolsenak eta... Coldplay. Lasaian bezala Coldplay salea edita, nien eze Coldplay salea. Eta gero, nire semiagin bakuzen gustatzen, Linkin Park gustatzen zaien nire semetxik. Linkin Park hasi dintzuten, baina txikitan entzuten. Zarrak, lengo hoiek. Orduan nik olako musika daukat. Danatatik. Baina, eta klasikoa, izan nuen sasoi bat klasikoa pilaten. Uraikai asko gustatzen zitzaion klasikoa. Eta klasikoa badauzkat, CD-ak, oraindik pila bat klasikoanak, eta noizian behin gustatzen zen. Gaur egun ale musika gutxixeo eta oso zalea naiz podcastak entzuteko. Holan, artikuluak, erreportaiak eta... Musikak eta horrela deskonektatzen dizula pixka bat danatari eta batzutan gaude lanpetuta gauza askotan pentsatzen eta horrela eta musika entzuteak pixka bat iten duguna da hori beste gauzetaz eta ahaztu, kirolak egiteak eta balio duen bezalaxe, musikak egiten duna da, nire kasuan behintzat laguntzen dit, pixka bat gauzetaz eta horrela ahazten, kontzentratzen naiz nire kantetan eta, bikaina. Ikusten duzu, Dani Joanilla nire saltxarekin egin detena da tipula, baratxuria, tomatia bota, ingo dio dana oain izango da, ardo txuria bota, lurruntzen utziko dut,
martxa emango diot, pixka bat lurruntzen utziko diot, eta ondoren egingo dietena da, salda bota, haragi bolak sartu, eta hasiko naiz ja, nire txibia ingo detena da zatitu eta gorritu. Txibiana nola otu zaizu erolan, zerbait ezberdinak? Badakizu hemen beti txorienen saiatzen garela, ze errezeta pilo bat egin ditugu, ja, bueno, nik ez, baina badakit txorienen milaka errezeta egin direla, eta, ez errepikatzearren, beti errezeta berdinak ez egitearren, esan dut, nire ikutsua eman behar diot honei. Eta nola eman dioten ikutsua? Kasu honetan txibia, zenei azkenen haragibolak pilo bat gustatzen zaizkit, txibiare bai, pilo gustatzen zait, eta esan dut, seguro kombinazioa ondo gelditzen dela. Gaur probatuko dugu, eta esango dizugu zen muz gelditzen den. Hor bideoan Ainhoa komentatzen digu, bera nola juten zanean bere amaman etxera honek albondigako haragi bola jaten, lehen guzu guztiekin dabatzen ziela, eta burrukan ibiltzen ziela, aber zeinek zuk gehiago jan dituzu zeinek. Hori, anaian arten beti gertatzen da. Horren inguruan nahi dut ditzegi, horako janari, famili janaritan da, zenbat etxetan ez da gertatu, diskusioak egotia. Eta hor, holako batean, batzutan saiatu behar gara, agian gai batzuk ez jorratzen, ero, ze pakea behar duguna da familia artean lasai egon danok, janariakin disfrutatu. Hoi politxa da esatea baino, gero, teoria politxa da, gero praktika eramaten dezuera, beti izatenak gatazkaren bat, edo, hoi gertatzen da konfiantza dagoelako, azkenen familian konfiantza asko dago ez da, eta... Baina jakin da, segun zer, batzutan jakin behar dugu, politika, religio, horako kontuak gero esan. Gaur ez, gaur baztertzen gaitxe. Hoi, asko gertatzen da Gabonetan, ez da? Gabonetan eta horrela. Gabonetan, edozein famili baskaritan erotana batzen gara, orduan horako batzutan jakin da, batzui zirikatzea gustatzen zaie, eta bestaldekoa dalen jakin da, hartuta, zaka. Behatza sartzen hortxe, ez da? Baina pentsa behar dugu, handa hola, gurasoako helduak agian sufritzen daudela, agian beraie dira sartu duten akorde atzamarra zaurian, ez? Orduan, pake pixa behar dugu. Gero baita ere, dana euskau gure manik, ez? Eta gustatzen zaigu, maila modu atera gotea, jatea, egun hortan utzik, horrek etxerako, noberen etxera utzi behar ditu, bai, zure anaiak ikusten nola jaten da, hartuta obisak indana, untago iten dauta, bai, badakit ez zuela gustatzen, baina hartu arnaza eta jandonitza. Bota izia. Eta karo, bai, eta horrek gero nire etxian esaten diazu, baina egun hortan ez. Eta sopa jateko garaien zurrupatu iten du. Ez aizu gustatzen, bale, baina utzi beste egun baterako ere. Hori egun hontan ez, eta horrelako detailetxoak eta laguntzen dute, baskari familio bat, lasai jutea, harmonia honean, eta gero etxera iristen gaenen, bota behar dienak, eta ezan, onguan hindu honek bestea, eta bestea, eta belarriak iztia, jarri atzamarrak belarritan, eta listo. Eta utzi lasai. Arrazoi, egitan batzutan, sartzen gara eztabaida batzutan, ez gaituen inora eramaten, eztabaidak izaten ditugu, eta batek pentsatzen du arrazoia daukela, besteak ere pentsatzen du besteak arrazoia daukela, eta inoiz ez gara iristen... Eta izango du agian, baina, a ber, ze egun da, gaur familia batzeko eguna da. 6 albondiga jandituela, 6, zuk 3 bakarrik, zeingo diozu, urrengoan espabilatu, hori nire semeekin da gertatzen zai. Amaiu erre janditu, 8! Baina hori anai harreban artean beti gertatu dan zerbait, eta nik uste dut hori ia konponezina dela. Nerian gertatzen da bat, daude bi, raka, eta bestea daude, egon behar dine, jatera. Eta esaerak esaten duen moduan, egon nahi lo, eta jangoek me. Eta ni horretik loen naiz egoten. Nabaritzen da, ni hobe lo egongo nintzen pixkat eta me jango banuke. Me ez dakit jango dugu, baina jango duguna txipi hau gure saltxera botako dio dala. Orduan, bertan kozinatuko da, zuko guztia botako diot, eta orain ingo detena izango da. Hortxe utzi, haragi bolak sartuko dizkiot, eta ingo duguna da. Hain bukatien berdu, azkenean, haragi bola hauek frigitu itxosu kanpoti bakarri, baina barrutik... Barrutikan gordinik daude, orduan, amaituko dira hementxe kozinatzez, eta listo. Orduan, uste bai media zuen segundutxo batzuk, baino gehiago minututxo batzuk, egunek egin behar duna da saltxak loditu,
gure haragi bolak ondo kozinatu, eta bueltatuko gara momentutxo batean. Bueno, lagunok, ikusten duzu, ja pasa dira 15 minutu, ben txibi guztia gure haragi bolekin prest, eta oinengo detena da, patata frijituak barrua botako diot. Vale? Honek ingo duna ere da, bere almidoia askatzen jungo da eta saltza loditzen jungo da ere, bale? Nik usten dut, ja, honekin platera bikaina daukagula. Hemen, bello, inoiz aipatzeko izan naiz, baina hamburguesak eta haragi bolak eta holan lagun batek esaten zion, bere gustatzen zitzaizkila gutxi egin da jatea. Eta nik hori errespetatzen dut, baina nire gomendioa da haragi xeatu erabiltzen duzunean erori, naiz eta ona izan ondo kozinatzea. Zegatik, haragi xeatu erabiltzen duenean guk txuleta bat egiten badugu ero, ez? Haragi atal hori egondak kanpora begira eta hor mikroorganismo batzuk egon dira, baina gero suaren kontra jartzen du eta hil egiten ditugu mikroorganismo horiek. Barruan askoz gutxiago daude, kanpuan egoten dira, kanpolia, azalean, haragiaren azalean. Hori entrekot batekin edo zerekin. Haragi xeatua, zer da, haragi puzka ezberdinak, kanpoko atala, barrukoa, eta kanpoko atal hori xeatu dena gero hamburguesaren erdialdean egon alda. Eta zuk ez duzu kozinatzen ondo erdialde hori. Orduan, arrisku egon daiteke, kanpo aldean egondan haragi atal hori xeatu duzuna, gero barruan gehatzen da. Eta hor dauden mikroorganismoak ugaritu egiten dira, sepeletan daude, ez daude bero-bero, ez dira hil, eta orduan kontu zil behar da. Orduan, beti hamburguesak, eta nahiz eta kalitatezkoak izan. Ero, haragi xea bola egiten badituzue, kozinatu ondo. Ez dizuet esaten horre ordu erdi 40 minutu irakiten eukitea, baina hor gomendatzen dizuet. Eta tartar batzuk esango zuen, tartarra egiten duguan. Tartarra egiteko erabiltzeko ni normalean kanpo geruza kendu egiten dut, hau da, txuleta bat izan duguna 3 aste oskailuan ontzen, horri, kanpoko geruza kendu itezaio eta barruko haragia erabiltzen. Ez da haragi xeatua, normalen tartarra ez da egiten haragi xeatuarekin. Baizik eta txuletarekin eta baina xeatu, baina gainera kanpoko geruza kendu iozue beti. Kanpora begira egondan atal hori kendu iozue, geruza fin bat kendu. Ze diferentzia da, hamburguesa on bat pixkat gordinik jatiak edo txarra balin bada. Gaur egun ez daude modan hauek hamburguesa horiek. Smash burgerrak horiek baude, smash burgerrak horiek dira. Bai, bueno. Nien aizalea, hande hamburguesa loia. Beti ez, eza era olako zerbait esaten. 250 gramukoa gutxinez, ez da? Bai, eta koskain behar zaio, eta horrekin naiz, txorixoa, solomua, norbait moztu behar bat nire aurrean, fin-finez moztu mesedez. Niri moztu holan, lodixo, holan koskain behar izadea. Nabaritzea testura daukala. Bakizu zer egingo diozun koska? Horri. Gure haragi bolari, hementxe nire haragi bolak txibiarekin. Bai, ondo eginda daude, egia da, puntu aurkitu behar dela ez, denbora asko pasatzeko da kozinatzen, gero lehortu egiten dira, barrutikan oso lehorra gelitzen da, eta nahi hori ere ez zait interesatzen. Ondo kozinatuta geratzeko barrutikan, gordinik egon gabe, baino bere puntuan. Hemen den hartu dut, Oide. Txibia, haragi bola. Beste aukera bat behateko. Ona. Hau da, bai. Ez dio ematen olan zapore gehiagik. Dauka, ere puntua, testura aldatzen da. Gauz, ona. Ginen, goixua. Bueno, hemen orain, erronka... Handia. Haundia ateako da, benetan haundia. Eta hau da... Bueno, berdin zait, horko bestaldean dagoen edozein pelotari etorri, gugana, eta ea moitzen duzuen, niko iningo duen, pelota zarra. Arrautza eskoziarrak. Eta parkatuko diazu Ainoa, badakit ez daukatela zerikusirik honek zure amamaren haragi bolekin. Baina, bueno, zerbait azkarra nahi nuen egin, gainera lau osagaiekin. Eta, bueno, hemen arrautza eskoziarrak. Zer behar dut egiteko? Arrautzak, noski? Saltxitxa, freskoak, hemen kasu honetan txerriaenak. Irina, ogi birrindua, eta, venga, ziape pixka sartuko diot, baina erraz horrela prestatuko ditugu.
ura berotzen jarri eta irakiten hasten denean arrautzak bertan sartu eta 7 minutuz egosi. Urrotzetara atera eta gorde. Bestalde batetik saltxitxei haragia atera, ziape pixka batekin nahasi eta arrautza zuritu ondoren estalki honekin estali. Irinetik, arrautzatik eta ogi birrindutik pasa, olio berotan fregitu eta honegin. Beraz, bueno, hemen ura irakiten daukai ja, hasi zaidala, gatza botako dio, gatz desentek ero erreza zuritzeko, eta ingo dituguna da, ja irakiten dauen urrontan, arrautza sartuko ditut, eta 7 minutuz. Asmoa da, kanpotik zuringoa ondo inda egotea, eta gorringoa egin gabe. Eta hemen dauzkat, bueno, zigilurik ez daukatenak etxekoa dira. 1, 2, eta denbora, eta 7 minutu jarri ondoren, listo, hauek martxan. Daninoa, bien bitartean, saltxitxa hoi aragetan. Erreza. Gaur ezaigu tokatzen txorienean behin jokoa. Baina galdera bat egin nahi dut. Zuk ze pentsatzen duzu? Hauek eskoziarrak direla? Arrautza eskoziarrak dira, ala ez? Frantzesa. Ez. Londresenkoak dira. Hau da, eskoziarrak izena dute, baina ez dira bertakoak. Londreskoak dira, 18. mendean sortutakoan, eta Fortune eta Mason izeneko gourmet denda batean saltzen hasi ziren, eta hortikan, denboraren poderioz, erresuma batu osoan ezagunak izaten hasi ziren, eta ia da aldaketa asko izan dezaken errezeta bat dela, arrautzaren arabera eta egosteko teknikaren arabera izan daiteke barrungoa, gorringoa egosiago, gordinago, kasu honetan erabaki dugu gordinago izatea, neire horrelaxio gustatzen zait, egia esan beharra dago. Gero ere, normalean saltxa ezberdinekin nahazten da, batzutan ziapearekin, maionesarekin, aukera anitz asko daude, eta, entxaladarekin ere balio du. Baina nik horrela ondo ikusten dizute, zigor? Nik, hau uste dut, Markeleri jarri niola ensaladakin, eta gaina gogoratzen naiz, gaur bezala holan, karo, kriston bolasarratean zitzaigu. Eta fregitu nuen, olako lapiko batean, ze hor komenigarria da ezibili bueltak ematen, ez? Behin dena sartu eta frigigailu bat izango esan moduen osorikit. Eta nik uste dut hemen gaine olioa bero zegoela, gaine eskain zigun, olako kristoren bat egin nuela goratzen nahi, baina, txorieneko klasiko bat. Nik ziape pixat hemen botako diot hemen, eta nahasiko dut, eta hau izango da gero, arrautzabek biltzeko, behin zuritu eta gero, erabiliko dugun, estalkia. Badakizu zigor ere, arrautzak tamainak dituztela. Tamaina handiagoak, tamaina txikiagoak, eta hor nola eragin dezake. Bueno, esan beharra dago, arrautza txikiagoak balin badira, hortan ez dago kalitate aldaketarik, Ez da kalitate hobeagoakoak txikiagoak ala handiagoak balin badira. Normalean kalitatea dator gehiago freskotasunaren gatik, hau da, freskoa balin badira, kalitate hobeagokoak dira, eta aldatzen dena da, arrautza txikiak, gorringo proportzio handiagoa dute. Orduan, gorringo proportzio handiagoa dutenez, ur gutxiago daukate eta zaporetsuagoak izaten dira normalean. Handiak aldiz, daukate zuringo gehiago, ur gehiago, eta gelditzen da pixka bat diluituagoa. Baina nutrizio ikuspuntutikan, hau da, vitamina eta proteina aldetikan, proportzioz berdin izaten da, Ni hor, normalen ni beti oiandaren arrautzak, oio gaztearen arrautza beti txikiagoak izaten dira, trinkoagoak eta horre dira hobenak. Haundiagoak, gero oioak, gero eta zarragoa da, gero eta arrautza haundiagoak egiteitu, oskol finagoa da, baina baita, jarri berria baldin badaude, freskoak daude, baina nire aukeran beti, txikia, nik ez dakizeati, txiki guztia, ona dena. Bai, esan bezala, gainera eskola daukate pixka gogorragoa, orduan, kontserbatzeko eta horrela, laguntzen du, besteak handiagoak, fijatu balin baziaten normalian, eskola finagoa daukate, errazagoa usten dira, eta hori dator tamainoa oioaren adinaren gatiko. Oioak adinak balin badauko, hau da, helduak balin badira, normalian egiten dituena da arrautza handiagoak. Oio txikiak aldiz egiten dituzena da arrautza txikiak, beraz? Bitxikeri politia hori. Bueno, ni hemen arrautzak irabiatzen bitartean, hauek
arrautza kontuetan gaudenez, noski. Dagoeneko hemen ziape pixatekin nahi izan ezkero perresila da, baina azkenien hemen saltxitzen barruko nahasketa bakizu da, nahasketa espezia ezberdinekin o espezia berezi batzuekin indako nahasketat, orduan berez honek ez du behar ezer. Nahi baduzue, baratxuria bota aldiozue, persil pixka bat, haragi bola batzui botako genioken berdina bota aldiozue, baina nik ziape pixka bota diot, pixka malguagoa egiteko, eta ezer gehiago ez. Oin, arrautza, irabiatu, eta honi, zenba falta zeio, 2 minutu. Garrantzitsua, ostu inbarrillo segituan gero. Orduan, ateako ditut, denbora joten duenean, ostutzera, eta gero izango da esan dakoa. Honekin bilduko dugu, zuritu ingo dugu noski arrautza, bildu ingo dugu aragi xehetu honekin, eta gero irinetik, arrautzatik, oibirrindutik pasa, eta frigitzera. Azkenean, saltxitxak, aro modernoan, funtsezko elikagaitzat hartzen zen. Zegoen gatzarekin oso lotuta, eta funtsezkoa zen, zergatik kontserbatzeko aukera bikaina zen, hau da, aragi xehatua kontserbatzeko, hau da, gatzarekin eta horrela nahasten zituzten, eta denbora gehiago irauten zuen. Horregatik deitzen zen funtsezkoa. Eta jatorria ja duela 3000 urte baino gehiagotikan dator, Hau da, aintzinako greziarrek eta erromatar imperioan ja dastatzen zituzten beraien saltxitxak. Egia da gero Europara iristen danen, batez ere Alemania da, bertan egin zutena da, hobetu edo, hobetu baino, beraien modura egin, zabaldu Europa osora, horregatik ezagutzen ditugu hemen, eta bertan badaude Frankfurt, badago Nurembergeko saltxitxak, eta egin dituzena da, variedade pilo bat. Aukera izan nuen Armentz, eta hau ez dio gomendatzen inori. Olako Frankfurt saltxitxak industrialeran prestatzen zituen olako toki batera jutea ikustea nola egiten zan. Esan izan oso esperientzia atsegina egia esan, zehan bapatean zan olako, aragi ezberdinekin egindako olako pate bat, gero hauz batzu bota zizkioten, eta batean buf! Bida, duela, ja urte asko, ospea zeukan saltxitxak, zan produktu bat, preziatua zan, baina 1920 aurrera, hau da, industria hasi zanen asko, gehiago zan ospe hori galdu egin zala. Zergatik, ikusitan, ekoizteko modua eta horrela, kalidadea jetxin zituzten, gainera ikusi diran, higiene falta eta horrela izan zitula, eta horregatikan saltxitxaia sartu zen multzo baten, kalidade hori jetxi egin zen, eta ospe hori galdu egin zen. Gaur egun badaude, hemen Euskal Herrian gaina badauko ekoizleren batero, eta, gure harakinak egiten ditu, nik juten izen arategira, han egiten ditu, berak bere Frankfurt saltxitxak egiten ditu, oso ona gaina aldatzen juten da, espezia ezberdinak egiten juten da, batzuk kurriarekin da horrela, eta egin daitekela kalidadezko saltxitxa onak, betikoa, ni esaten dena, holan, plastikoan, saltzen dizutena pakete batean, euro terdian, 6 saltxitza, hor edo zer espero alduzu. Horra atzean irakurri eta horra atzean jartzen duen etiketan azalduko zaizuen zeintzuk diran osagaia eta saltxitxa batek izan behar duena da, hori aragia, gatza eta gauza gutxi gehiago. Espezie batzuk eta gauza gutxi gehiago. Baina ia dana izan behar du aragia. Hemen, ikusten duzu, oitxo bat ingo dugu, eta pizkanaka, hemen, zabaltzen jungo gara, eta estaltzen joango gara. Ez du, ingo olako kapa lodi hau itzaldu ingo, gero erabileko dut, bai. Eta pixkanaka dena batu arte, olako alkondara jarriko diogu, dana ondo estalita, eta ero esan dakoa. Irinetik, kroketak egiten ditugu moduan, irinetik. Legunean patata kroketak egin ditu, gaurkoan, izango dira gure arrautza eskoziarrak eta, esan dakoa, honek tamainu eman aldiogu, ez da hit, altuna batek emateko, ero ez dakit, edo zeinek pixua zuek ikusiko duzu zein eman nahi diozuen. Hau ez da kolpatzeko, zigorra disfrutatzeko da. Ia da, ikusten dezuela horra, eta esaten, baina oidena, baina gero da estatzen duzu, eta benetan, goxua da, ze kanpoaldea da, dana kurruskaria, gero jaten duzu aragi xiatua, eta barrun aurkitzen duzu arrautza non gorringoa egin gaben dagoen guztiz, benetan, nahi behintzat, iruditzen zait, goxua dala, eta ikusten duzu hasieran eta pixka bat atzea botatzen dizu, ze kriston bola zarra da, baina gero, zatitzen duzu eta horrela, kapa, xafla ezberdina ditu, kuruskaria, gordina daun, arrautza, zuringoa, aragia, eta izu. Alduzunea, plater txiki bat. Plater txiki bat, venga. Horrela
A ber, zema pixatzen A duen. ver, zema pixatzen duen honek. A ver. Eskupilotako pelota bat baino gehiago, seguro. 186. Ostra, honek zei biltzen dituzte 100 gramokoak eta holan, Eta oraindik ez ez du pasa, arrautzetikan, irinetikan, eta... Berreunen utziko dugu arron. 200 bai? Berreunera iritsiko da, Albizu, hau muitu bai? Albizu batek igual bai. Zabaleta batek honek emango zion. Nola aldatu bat pelota, lehen dana, ni gure garaian, bakizu, Julian Retegi, bakizu noiz debutatu zuen, ni jaio nintzen urtean. Eta nik ezagutu nuen txapelak irabazten noa indik. Pentsa, zenbat urte? Bigarren. Ba, bigarren, semia. Bueno, ba, hemen. Bola. Txikia gelituko zaigu eta dana hori, Ba, olioarekin nik uste dut ingo digula hemen berriro inziguna Markelekin, a ber. Poliki sartuko dut, ba, espada. Dana lehertu zan. Ez, izan olioa goraka. Atera izan dana. Karo, eske pixu asko dago eta olioa goraka. Eta beroegi zegoen, hau temperatura egokian dago. Kontutan izan, hori oin behar dela kurruskari, baina arrautza barrukoa eginda dago, baina kanpoko haragia ez dago eginda. Eta hori kozinatu egin behar da. Ez da normalian erreixa izaten ez, aurkitu behar da benetan puntuan non ez dezu nahi egostea arrautza, baino aldi berean geratu behar du kurruskari, baino aldi berean haragixiatua kozinatuta geratu behar du, eta temperaturakin jolastea... Barrura gorringo oraino badakit beroa ez dala sartuko, ni daukadana da, hori, haragia... Nukleoa ez da, oso urruti dago. Nukleoa ez da iritsiko. Ez da iritsiko nukleo. Hemen, oin, platertxo bat ateatzen baina zuen ez, papera jarriko dut, labeko papera jarri, labeko ez. Hau, lehortzen duena oinetakoa, eta... Hau da, bola, ba, lehen esaten nahi nintza, lehen pelotan, botera jolazten zen. Gaur egun ez du botea ematen, bai, sakean ematen du botea. Bolotako ere balioko luke ez da, Jarri bolo bat zukande eta... Ez, esan zertako erabili aldugu, nau, tira niri min gainetik. Bueno, ba, lagunok, batez ere, Ainoa, hementxe, gure arrautza eskoziarra, eta orain dastatzeko, irikiko dugu eta ea zemuz dauen erdirik. A ber, laban bat mesedez almintz ateatzen badiazu, eta... Venga, unekin? Venga. A ber, barrutik aldeta dena. Oie. Hau da, razoia da. Erra. Bai, oin, dastatzea, ez da? Oin, zuretzako eta netzako. Zena izu estatia ba. Nik esango izu zein hartu behar duzu? Hau kuadriago egin aldiazu. Indarra emateko. Indarra emateko? Nek ematen egizu. Kuadriago kolako pare bat jatik. Hau jandagero, azte buru guztia jangabe, eta azte lehenean, hemen, postre batzuk egitera. Agur.